Ikerketa sustapena, kultura, komunikazioa, gero auzoko eta kudeaketina. Orduan, puntu hau despligago gotxo, danon artean. Ikerketa sustapena eta kultura itorrek azalduko, komunikazioan berri itoiak eman gau, auzoko nik esplikago pixka da, kudeaketa hainoak esplikago. Eta erozen momentuta moztu eta galdetu eta nahi, itorrek horrek. Ikerketa sustapena hasiko gea, horbilo jokukin, lehenengo, iez hasitako, iez aurreko urtin hasitako ekimena izin zen, nolabait jendie, era konsientien o inkonsientien euskeraz jartzeko eta jolasakin lotuta. Formulie oso ondo ordentzun lehenenguen, arrakasta hondik jekin, eta bigarren gune esan daike, berdintzu jarraitu deula, 34 talde, 3 personakuek parte hartu ez, 3 aztien zier, eta ondoren, puntuazio altueneko 3 talde, finalea jondie. Azkeneko ekitaldi honetan, edizio honetan, gaina bereziki lehenengo edizioetiken gertatuko zerbait berretsi da, adin guztietako jendi parte hartu du, eta horren erakusle izin zen, finalin bertan irabazle gertatu taldien, 47 urteko emakume bat gertatu zela garaile, bere semea dagoakin. Orduan, gure aldetiken balorazio oso nahi izin da, eta aurra segitzeko asmoa dakeu, aurten gune, beste edizio batekin, eta aurreko hori jendien parte hartzie eta implikazioa bai barrukue buruz itzeinez, eta bai kalien somatzean ikusita, mehezigun erutezaku eta horri helduko jo. Hortaz aparte, jundan urte honetan, 2015, korrika 19 parte hartu gendun euskera mailekin batea. Euskera honi bezalaxe, euskera eguneko nolabaiteko protagonista izin ginen. Gero, beste ekitaldi bezala, Herrigoran aekakin batean parte hartzen jarraitze dugu. Herrigora da, Naparroko herriberako produktuek hemen bertan eskaintzei esan dezagun Euskal Herria zuen egualdien bintze bai, ez dakite parraldien banatzeien, eta hor lortzean diruen eguneko eta jutea Naparroko herriberako euskalgintza. Gero bestalde kulturgintza, konsumo eta sustapena idagokionez, gure helburu da hori, irakurri, ikusi, aitu, pentsau eta gozatzen jartzeko aukeri zabaltzie herrien. Eta horren arira parte hartu dugu azkeneko 2 urtien, aurreko urte ematen bai, Laburbira izeneko film labur zirkuituen, topagunetik antolatzea, eta bertan emateie Euskal Herrien indako film laburrek. Jundan urtien, 54 laun izen ginen zen, Bastartxon, martxun 6 nintzen emanaldien, eta martxun 11 jundan hostil berriz, 55 laun, Bastartxon bertan. Orduan horre, balorazio ona ite dugu horren ale. Gero, jundan urteko martxuen, Otamendi, Jose Luis Otamendi izen gendun Mataixen, bertan aurkeztu zuen Kapital Publikoa liburue, eta 15 laun inguru ginenan, oso errezitaldi politia izin zen. Handi gutxira, Garabide elkartiek aurkeztu zion proposamen bat, gugun hartu genduna, orduko udalagan bitartez bai izin zen, oso okerez palimano, eta beltzean mintzo dokumentala eman gendun, hemen bertan, Amerikako jatorrizko hizkuntzen arnasaz. Eta hor, hizkuntza gutxituen arteko loturie oso interesanti irutu izitzekun, euskerikiko, han Ego Amerikan dauden hizkuntza gutxituen jatorriek, aurrengo horie eta esplikatzeko. Horren ondoren, udaberrien bertan, iez hasi ginen maiatzeko lorak ekimenakin, aurten ez egitzeko asmo dugu, eta iezkuen
bi ekitaldi izan ginen zen. Bata Paco Aristi izan genuen Euskararen izobarak bere liburuen ingurun hitz egiten. Hor prestatutak hitzaldi bat, hainbat klabe jotzeituna gaurrengo euskarien egori buruz. 12 lagun izan ginen bertan. Eta gero, Mataixen Anarin kontzertu izan genuen zean bertan, maiatzeko loran barrun, gure aurrekari penalak bere diskue aurkeztu ez. Eta han 50 lagun inguru zintzien. Aurtengoako berriz, lehen esan bezala, orbejokuekin segitzeko asmo dugu ikerketa da sustapenien eta beste alorretako momentuko kontukin dare bai. Eta hortaz aparte, maiatzeko lorai buruz, aurtengoako, ekitaldi berezi bat daukeu esku hartin. Eta hori da, aurrena nahi nuke hori, matxinadien 1760ko matxinadien 250. urte horrena da aurten. Ontxe betekoa, apirilean 13-14 ez dago zehat adierazteiken ze hon izin zan. Matxinadi hemen askoitin 14 esan laik izin zala, baina hori zehaztu gabe do. Eta egun hortan hasiko gie, hainbat ekitaldi askoitiketan. Eta honen bultzatzaile da, oingo hontan, Azpeitiko kultur maile. Azpeitiko kultur mailek eskaintza indio magistratzeni parte hartu nahi aldun ekitaldi horietan. Gu baiezko mandeu eta erakusketa bat eta 2 hitzaldi izango die maiatzeko lora barruen, gure ekitaldi sortu horren barruen, eta elkarlanien Azpeitiko kultur mailekin. Gero, hortaz aparte, umientzako ekintza bat egiteko asmo badeu, aurten, jolasakin lotutako, albalima da. Gero, Aitor Arana idazliek, ontsi argitaro berri du euskera esperanto iztegile, eta beak proposatzeu esperantue, dakizuen bezala esperantu da hizkuntza artifizial bat, hizkuntza txikita ondien artien zubi hizkuntza bezala funtzionatu dezakena, eta beak baligarri ikusteu esperantue euskeri normalizazioako bitarteko hizkuntza bezala. Hori azaltzie proposatu zion, maizatzen ekuei, eta onartu dugu bere eskaintzie, eta beak aurkezpen egingo luke, eta asmodu gaina baita esperantuzko klasiek ematekore nahi du nantzako. Horren izango, halako esperimentu moko bat guretzako. Eta bukatzeko, badeu asmoe beste hizkuntzen inguruko hitzaldin bat o solasaldin bat ere egiteko. Izen laike geuk burunda barizkiun idean hartin, Koldo Zuazo azken aldin euskalkinen ingurun da indako lanan inguruko zehoze, berba ingo genuke. Horrekin gure atala bukatzea du. Bueno, nik labur ningot. Bakizue, masisatzen herri komunikabidek bi adar dauzkela, da herri aldizkarixe eta bestie web horrixe. Herri aldizkariko datuk azalduko itzuelen lehengo, 2015ko martxun, atea genuen 251 garren alie. Azkeneko urte bete honetan, esan ez ginela utxetik hasi, masisatzen ja aspalditik zehon, eta oindala 20 urte atea genuen lehenengo alie. Hor gero etenaldi bat ontzan, eta orduan gero intzan lan nahi berrekin eintzikon. 12 ale banaudie, azkeneko urte bete honetan, hasierako abuztura arte etxedan eta abuztutik ona bazkidie bakarrik, banatzezako be. Datutan, da papelin gutxi gora beraz publika deun, 100 gora reportaje, elkarrizketa, iritzi. Jaso die urtebeteko epin bakarrik. Diseinuei dagokizuneze, konturako zineten, hasierako atletik honea koska desenteku daula, eta alegina handixe egiten nahi da, maketa zizun, eta azkeneko joera berriz eta egokitzen egia, eta horre desenteko alegine, eta pentsatze dugu herritarrake ikusiko zen dutela hori.
Labur ze esan nahi du masisatzen hilin behinetazik, askotiko 600 da piko etxetan hilin behin gutxinez euskara hutsezko produktua sartzela. Eta 600 familik, famili bateko kide batzutan geixok eta bestetan gutxixok, hilin behin gutxinez euskeraz irakurtze bela eta euskeraz informatzeiela eta euskeraz jasotze bela herriko berri. Eta hori izan erronkatako bat, eta horrekin batea, herri ezagutza, herri kultura eta informazioa hori zabaltzen egia eta transmisio horren balori eta ondari ere hor geldikoa eta hori betiko da, hor zein den. Eta, dudaik ez dakeu, berrize erreferente dela masisatzen herrixen. Jendiek hilero zain joteala eta guztua irakurtzeula masisatzen eta guk jasotze dugu bueltan mezu hori. Jendik ondo hartu dula masisatzen, da momentuz, sentsazio horrekin gelditzea. Ez dakit, bazkidin hartin ze irudipen daukezuen, baina guk bintzet sentsazio hori jasotze dugu. Eta webgarruei dagokizut nez? Beste irakurle mota bada, askotan webea etortzeana, baina honen abiaduri eta honen inderra dihu azkar. Eta audientziken eta datuten indeu gora egize da, utxetik lehen urteretin gora itxezpadeu, zaila izango ala gero mantentzie eta berriz hobetzen juti izangoa, baina datu batzuk emango ditzuet. Egunin bataz beste 5-6 albiste publikatzeko. Horrek esan nahi du urtebetin 1500 eduki euskeraz publikau dila herriko gaixekin lotute eta herriko iritzi eta kazetari eta talde idatziteko edukixek izan diela. Audientzixek bataz beste egunin, gaur egunin gaude, 1500 bat bisita eguneko. 1500 klik etei egunero masisatzeneko eduki baten. Gero datu horiek analizau berdie, jendik benetan denbori pasatza aldun gero irakurtzen, o jendik etien sartuta erten, baina horiek audientzien parametro horiek ondo balorau berdie, ez duelako esan nahi 1500 egunero gotxi bere irakurtza bene masisatzen. Batzuk sartuko ie eta 2 segundo hartzen ningo be. Baina 1500 bisita ez da gutxi. Aztin 10.500 ingurun gabiltzea. Eta ja pixkete kuriosidade bezala, urte hontako albisteik ikusixena, basisatenen izan zen Floriako mezkitin ingurune hontzan polemikin arire, landuzin gaixek. Eta erantzunek eta parte hartzi gexenare horrek sustauzun. Bigarren albiste irakurrixena izan zen hauteskunde egunin, EAJak hauteskundeak irabazi ditu. Hirugarrena bularreko minbiziaren aurkako lasterketa, eta hor, argazki galeri zabal bat eintzan, da egize da hori oso gantxo erresa dela jendintzat, argazkixek asko partekatzeia. Laugarrena hautetxien soldatak igoko dituzte, eta 5garrena, zerrenda luzea, baina hor geldiko da, San Andresetako helduen danborra da iruditan. Horre argazkixek asko zintzin. 2016 egunik oparona, audientzixei dagokizunez, martxun 8 izan zen. Eta kurioso da, egun hortan gexena irakurri izan albistie, triatloiko taldera 5 taldekide berri gehitu dira. Azkenin jendik, asko da, hor internet da eta hor sare sozialak daure, eta da sare sozialetan ze partekatzean. Ze jendia ez dator zuzenin, ez da zuzena, masisatzen puntouz ez du jartzen jendik, euneko 50 gora bai, baina erabiltzaile asko datoz Facebooketik, Twitterretik, gexena Facebook. Eta orduan da, bakoitzek zema partekatzeun eta albiste bakoitzek ze dadura da maila dauken, horren arabera datoz jasotze du gero audientzixek. Urte betean laburtzeko, 56.900 erabiltzaileek bisitatu duten masisatzen puntouz. Sare sozialetan Facebooken ja, 1000-tik gora jarraitzaile dazkeu,
Eta, bueno, hoxekin egunero partekatze jau edukixek, eta Twitterren ere jarixue etengabekua. Komunitatearen garrantzia da beste gauza bat azpimarra nahi nuna. Guk hasieran esan genuen masisatzenen arrakastie herritarrain parte hartzik bermeuko zula. Eta oinarrizko izango zala komunitatein, guk zabaldu genuen komunitate erakuslei hortan alik eta herritar gehienak parte hartzie. Gaur egun, masisatzeneko komunitatein daude herriko 60 talde. Batzuk askoz dinamiko die, beste batzuk baino ikastetxik, alderdi politikuk, kulturtaldik, kiroltaldik, gizarte alorrin lanin edin taldik, nik esango nuke herriko gonbidapena isetan nahi pasauzako, eta pasau ez bazako da bidin astu zaizkulako, baino danak baietza, danak positibotzat ikusi debe, erakuslei hontan eotie, eta batzuk dinamiko die, beste batzuk ez, baina 60 talde daude ja, behasen edukixek, eta zerbait kontatzeko dauke benin, masisatzen.eusen kontatze de. Eta norbanakuk edo sinadurake, kolaboratzailik, 35-40 inguru. Horre, maiztasune batzuna eta bestina ez da berdine, baina, bueno, hortxe daude, eta nahi debena idazteko aukeri daukebe. Hori esan da, 2016ko erronkak, guk uste deu asko indala, baina asko da hoeteko eta asko da hobetzeko. Orduan, erronkak die, uste deu bidez zuzenin guzela eta bide hortan sakontzie, hobetzie eta indartzia. Eta beste erronkatako bat, sare hori, ze uste du gure arrakastie horrek bermatzeula, sare hori herritarren artin zabaltzia. Eta zenbat eta kide geixo etorri, guretzat asko aberatxo izangoa, bai guretzat, eta bai erabiltzailintzat eta jasotzailintzat. Eta zerbait baldin bakoizu galdetzeko, sartze altzatezuek webgunin. Bai. Teknologikoak guztia ez. Ez, pentsatzen dira. Nik enien alorkeko. .eus means. .eus. .eusen. Facebooketik ez ezot. Beste izan, auzoko, ez dakit ezagutu guztien hau berez da, topagunetik sorteko egitasmoa da, eta bizket herriko kultura aniztasune eta eleaniztasune berri emateko eta hori partekatzeko gunea. Azkenean daude herritarrak eta auzotarrak eta auzokidik, auzotarrak dira, nola askoien bizi dira, azpadetik askoien da, auzokidik dira, nola azkeneko urtetan herrire etorri dienak. Eta auzokoak gune bat, alkar ezagutzeko, euskeratik eta euskera. Euskera izitia gidari bezala hor. Eta euskeri ikisteko nola. Euskerako lehenengo kontaktu egitzea herrira datozte herritar berrisek eta hala. Hau martxan jarri zen, 2013 martxan jarri zuen udaletxek, garai hartan zegoen udaletxek, eta 2014 ezkauz esan masisatzen honen arduria emateko. Nola topaguneik martxan jarriteko egitasmo bazan da hola, eta masiatzen den ikusi genuen bazegura leko eta masiatzen egartuzun 2014. 2014 eta 2015 gu gestionau deu, eta lehengo urtin, lehengo urtin hemen, egun bat lagun ibilizila auzoko ingurukoekin eta hauek astero elkartzen zen, ordu bete, 2 orduko saio bat ite zen, astero 8 bat lagun elkartzen zen. Baina gero bain genuen saio bat, jolasan ingurun, familisek eta elkartzeko, gero ipaka astine parte hartu zen lehengo urtin, gero auzokoko festieia lehengo urtin eskoriatzen dintzen eta hane parte hartu zen, ekintza diferenteta. Eta hor danea egun bat lagun moiu zen lehengo urtin. Gero oso zera da, aldakorra da, astero elkartzen 8, baina ontxe gero, jendi aldaia. Eta, urtin bukaeran, hau dinamizatzeko, pertsona bat zegoen kontrataute ordu batzuteko, eta urtin bukaeran, 2016 hasieran udaletxik egin genuen bileria, honekin jarraitu ez jarraitu, eta udaletxik aurten, immigrazio arloan eta arlori beste erabatea lantzeko asmo dauka.
Orduan, ez zuen ikusten auzokontzako leku izeguenik. Horretatun, auzoko bertan bera lahatzia. Eta, bueno, taldin komentago geno, da guk ikusten du, hau, azken udaletxik finantziatezun. Udaletxik ematezun laguntza bat, hau martxan jartzeko. Eta udaletxik ja, ez palmazun finantzaketa hori bermatzen o aseguratzen, ikusten elkartin ez zegoela moruik jarraitzeko. Orduan, erabaki du 2016 momentuz, bertan bera lahatzia, eta hori, urtin hasieratik geldik dago. Geldik dago, ez dut zeio. Hori guztiak igual diru laguntzak eskatzie berriz aztertu genuen, da zehoz etortzen baldin iraietik aurrera martxan jartzia, baina bestela box. Ez dola zeduko. Eta gero, beste arlo da, udana gestionatzeko pixkat, ez? Hori, zeit, da, diru laguntzak eskatzek jau, bai... baina duen misionarki jardun dugu, orduan, zerbait zuzen dugu zeuru, sake. Kudaketa arlotiken esan berra da, diru laguntza desberdina jasotze jaula, erakunde publikoik diela Gipuzkoako Foru Aldundixe, Eusko Jaurlaritza, udala eta gero erakunde pribatuetatik jaso deula. Gero azaldukoan balantzien, azalduko datu batzuk ez diela justu 2015kuek izango litzezke zati bat 2014kuek gehi aurtengo zatixe, baino 2015ko zati bat ondikene jaso gabe dago 2016 banauko belako. Bestetik bazkideen kuotak, ja 642 ingurun gabiltzez, bador arpidetza batzuk ez daudenak zea, baino hortxe, bazkidetzi mantenduengo eta 5 euron. Engoan diruz kobraketi ingoa pirila maiatza inguruen danuen. Gero ja berrixe zartzen dikusten einean, urte bukaera igual berri osei gero pasako zakoe, baina oin arte pixken nola martxun hasi ginen, da gero hori ez da urte hasieri ez dare, eta erabaki da maiatz inguruen pasatzie danoi, eta gora beraik baldin gero ingo litzezke ajuste ez da hori. Esan berra da bat ere, beste eragile eta erakundekin harremanetan gaudela, bai udala, herriko euskalgintza, euskara maila, topaguna, aldartixek, horre parte hartze daula. Euskara maixen parte hartze daula, adibidez.